Bueno, ea hemen sekulako mai buelta topatu dugu, egia esan aretoa ikustea ere plazerra da, gogoa ematen du, eta ea dauzkagun erronka guztiak egiteko gai garen, denbora beti mugatu baita dakizu ez. Bueno, kafe hartzetik egon ezkero danak etorreko sinatela pentsatzen dut. Hau, saiatuko gara, kafeko atxeden aldia bezain entretenigarria egiten, bai, ez da laukote? Pixka bat ardi zuriak dira beraiek, eta ni ardi beltza bezala jarren haute hemen. Eta, bueno, bi egun hauetan hitz egin da asko ez, gai diferentetaz, hitz egin da, bueno, hezkuntza eleanitza birpentsatzeaz, hor rethinking jartzen zuen tituluan, hezkuntzak ondo hitz egiten irakasteko balio behar duela. Eta iruditzen zait, Doltzekin egindako entrevista, dialogo hori oso puntu interesantean amaitu dela, gero guri lekuko emateko izan ere, ikasgelako sekuentziazioan aritu dira ahozko lan horiek nola landu sistematikoki, eta momentu batean gero galdera erantzunen txanda iriki eta bukatzear zegoenean pixka bat ez, iriki da meloia, eskola klasetik kanpora zer, kalean, herrian, hor dagoen meloi urtsu hori, esango genuke. Eta hain zuzen ere, gu gatoz, lehen esan dute gozamenaz hitz egitea, hizkuntza gozagai eta gozabide du izena mainguru honek, eta nahiko genuke sakondu alderdi afektibo horretan, alderdi ludiko horretan, ez? Ondo pasatzean, gozamenean, plazerrean, iruditzen zaigulako hiztunaren jarioa edo berben isuri hori nondik etorreko da, plazeretik. Horregatikan, kontua gertatzen da, plazera eta gozamena oso kontzeptu abstraktuak direla. Eta zer nahi dugu irakasleok, zer nahi izaten dugu irakasleok? Proiektu konkretuak, gauza zehatzak, esaidazu zer egin behar dudan, noiz, nola, ez? Hainbeste abstrakziotik, konkreziora. Hementxe daukazue zuen soluzioa. Bai? Horretarako aurkezten dizuet, gaur zuek txalo bere batekin hartuko duzuen oziolinguistika klusterra. Lau oziolinguistika aparte dauzkagu, baina hasieran banaka hitz egingo dute, bakoitzak bere proiektua azalduko du. Batez ere ikastetxerari proposatzera etortzen direlako, ikastetxei proposatzera joaten zaretelako proiektu gozagarri horiek, eta gero bajarriko ditugu mingainak dantzan elkarrekin erlojuak usten digun arte. Lehenengo, Bortziritako Euskara Mankomunitatetik etorria eta Xaldun Kortin proiektu aurkeztera, Patri Arburua. Ez, egon. Bigarren, Haur eta gazte literaturari zuku ateratzen dion Galtzagorri elkartetik, Intza Alkain. Hirugarren aulkian daukagu Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuko Euskara ataleko proiektuan bezapean ekarrita, Alberto Barandiaran. Eta laukia Borobiltzeko lehendakaria. Oraingoz, euskaltzaleen topagunekoa, baina nor jakin, nor iritsiko zaigun Kika Monarriz. Bat biru lau, sardina bakalau esaten da, eta adinaren arabera ordenatu ditugu. Baina ez beraien adinaren arabera, baizik eta proiektuak norentzat egiten dituzten. Orduan gaztetxoen aurretatik hasi, eta pixka bat gaztenera joango gara, amaitu arte. Horregatik hasiko da, orain Patri Arburua. Bera etorri zaigu Xaldun Kortin proiektu aurkeztera, orduan Xaldun Kortin, Pipitx Kortin, zenbaten artin. Patri zenbaten artean jarri duzuen martxan eta zer da Xaldun Kortin hau? Bueno, egun onden hoi. Eskerrik asko gonbidatzeagatik, zakit olako aurkezpen alaia inta gero tamainako aurkezpena eginen ote dugun guk, baina, gai garen 25. edizio borobilau behar bazala borobiltzeko. Ni proiektu bat ez bi aurkeztu behar dizkizuet, aipatu nion deitu zidanari, Xaldun Kortin,
aurkeztuko dut, horretara deitu nindutelako, baina uste dut gaur egun Nafarroatik badugula bertze proiektu bat hizkuntzarekin, gozamenarekin lotuta euskara teknikariok bultzatzen, elikatzen eta mimatzen ari garen proiektu bat, era.eus eta egoki duitzen zait hemen gaur hori aurkeztea. Baina lehenik egin nahi nituzke 3 ohartxo. Urduritasun puntua ematen diana, ni ez naiz irakaslea, euskara teknikaria naiz, eta bai proiektuak aurkezteko momentuan, eta bai gero mahai inguruan, jakin dezazuen hori ez dudala hezkuntza mundua barrenetik ezagutzen, eta kanpoko eragile baten modura edo begiratzen diodala, hurbil xamarretik, nire lanagatik tokatzen zaidalako, eta erabiltzaile modura edo ama bezala ere tokatzen zaidalako. Bigarren oharra, gure kasuan, 2 proiektu hauek prestatu ditugun momentuan, gogoan izan dugun xede taldea ez da irakaslena, gurasoak dira, gogoan izan ditugunak. Egia da gero bere arrakasta edo bere onarpena izan dutela irakasleen artean, baina gutienez ez zeuden irakaslentzat pentsatuak. Eta 3. Nafarroatik eta Nafarroarako egindako proiektuak dire. Ez dut erran nahi balioko ez luketenik bertze lurraldetan, baina pentsatuak daude Nafarroako errealitate eta beharretarako. Eta hori erranda, joanen gara Xaldunkortin aurkeztera lehenik. Xaldunkortin, sustatzaileak izan ginen, proiektuen sustatzaileak Eusko Kultur Fundazioa, Labrit Multimedia eta Bortziritako Euskarama Komunitatea, eta honen oinarrian zera dago. 2000 urtearen bueltan, hasi ginen Nafarroako zenbait herri eta zenbait eskualdetan ahozko ondarea biltzen, adinekoi etxezitxe grabazioak egiten eta bar. Gero handik gutxira Eusko Kultur Fundazioak hartu zuen lan hori modu sistematikoan egiteko ardura, eta toki batean zein bertzean desentetan ibili zen Maite Lakar bilketa lan horretan, eta berak ikusten zuen hor bazegoela material pila bat aurrei zuzendua. Garai batean aurrekin etxean modu naturalean edo transmititzen ziren kantuak, ipuinak, jolasak, formulak eta horrelako pila zeudela. Eta noski bilketa lan hauen helburua ez da izaten biltzea bertzerik gabe, izaten da biltzea berriz gizarteratzeko, ez? Eta orduan hortik sortu zitzaigun ideia, ondare horretatik aurrentzat edo baliozun hori hartu, hautaketa bat egin, sailkatu eta gaur egungo formatuetan gurasoi eskaintzeko. Xede taldea erran dizuet gurasoena zela, zehazki kasu honetan 6 urte bitarteko aurrengan pentsatu zabiatu ginen, egia da gero adinarena erlatiboa dela, gero hartu gara. Eta edukiei dagokienez, hasierako hori argitalpen multimedia bat zen, liburu bat, CD bat eta DVD bat sartzen dire hor. Liburuan batetik, atal batean, Euskara teknikariok parte hartu genunez, gomendioen tartea edo hasierakoa, eta hor, azken finean, familientzako aholkuak daude, etxeko giroan Euskarari alik eta presentzia handiena egiteko gomendioak, eta hori nola egin modu atseginean eta gozagarrian, horrelako jolas eta kantu eta barren bidez. Gero kantuak eta kontuak deituriko atala dago, eta hor daude, guk hautatu genitun kantu jolas formula horiek denak, hien testuak alegia, herri batetik bertzera topatu genitun aldaera batzuekin, eta gero gurasoentzako azalpenak testu ingurutxo bat ematen diegu, euskaraz, gaztelaniaz eta frantsesez. Ipuinen ataltxo bat dago, ipuin gutxi sartu genitun, egiarran ahozkondare horretan 100 ipuin daude, eta gure asmoa zen etorkizunean ipuinekin bakarrik zerbait egitea, orduan hemen muestratxo bat bakarrik ageri da, eta azken atala aurrizkerari buruzkoa da. Gero CD-a dago, CD-an 19 kantu eta ipuin bat dago, eta CD honen grabazioan parte hartu zuten Nafarroako aurtalde ezberdinek, horren bila joan ginen, parte hartze horren bila joan ginen, eta mutur batean, badibidez, Herriberako, Ribaforadako ikastetxeko ereduko aurtalde batek hartu zuen izugarrizko ilusioakin parte honetan, kantuen grabazioan eta bar, eta bertze muturrera etorri eta, badibidez, nire eskualdeko Bortzirietako berso eskolak ere parte hartu zuen, ez dakit nongo abes batzak, eta bar. Lanaren zuzendaritza moldaketak eta nire aurbizuk egin zituen. Eta gero DVD-a dago.
Eta DVD-an daude bideoak, noski, bi motatako bideoak. Batetik, liburuan agertzen diren kantu jolas formula batzuk hartu, eta haur talde horiek grabatu zituzten testu inguruan jarrita porrotxen laguntzarekin, eta bertze bideo sorta batean familia bat agertzen da. Orduan kantu eta jolas horiek eta familia baten eguneroko bizitzan txertatuak edo ageri dira. Eta, hoberena izanen da adibide bat ikustea, hemen teknologiak laguntzen badu behintzat. Lehenbizi ikusiko dugu guk Ahozkondarean nola jaso genuen, hemen agertzen da Arantzako gizon bat, Pantaleon Errandonea, eta esplikatuko digu, hain zuzen ere, Xaldun Kortin jolas hori, esku jolas bat da, proiektuari izena ematen dion jolas hori, eta Mintini Mantxana deituriko bertze bat, ja funtzionatzen digu. Eta Xaldun Kortin lehenago errantzu zer da digu? Xaldun Kortin ikuntzen ibaltzer bat ere imera, gaztainik ibala eginen, gaztainak iken, da gaztainik beresten, da jaten eginen, da faltzen ibal, da xenien atin, eta gorde eskutan, eta eskuatin atu bi gaztain da irudo bat adola, eta jazenik eseskuntzen dola bat eskuak, eta Mintini, Mantxana, Soera, Barbara, Betia, eta Betia ereten baldimazen gaztaina, urazuriman. Eta gutxo aldimazan kargarrik nire, gutxo adokztu gazeto. Eta lehenago errantzu bertze zer bat ere, Xaldun Kortin pipit... Bai, hori da, Xaldun Kortin pipit joten zimaten artean. Eta hori zer da? Hori guain izutenan, guain erren dute, ez? Erran berriz, orain? Ez da inondik esin. Bai, erran, Xaldun Kortin, pipit Kortin, zematen artean. Bai, hori eskuta. Bai. Xaldun Kortin, pipit Kortin zematen artean. Ez du dena jarriko, zero pixkoa liatzen da hor, baina horrela hartu genuen, eta gero gu DVD-tara eraman genuen, kasu batean haur talde bat porrotxekin, eta hau da Xaldun Kortin. Ez zaigu kargatzen. Hor egon behar duk, bertzela, guain erakutsiko dizuen non duzuen dena, webgune batean. Eta kasu honetan izan entzen, Mintini Mantxana jolas hori, familia baten Bazkalondoko testuinguru hortan emana. Hor ez da kargatzen. Bale, seituko dugu. Eta Xaldun Kortin? Bale, Xaldun Kortin proiektu honek, guk inondik ere espero ez genuen ibilbidea egin du, batetik argitalpen multimedia, 2014an kaleratu genuen, ez genuen espero, baina 3 argitaraldi izan zituen, egia da, ohiko bidetatik saldu zela, eta gero Euskara Zerbitzuetatik Nafarroan haur jaio berriak zituzten familiei banatu genien 3 urtez, orduan, zabalkunde desentekoa izan zuen. Gero Euskara Teknikarion iniziatibaz, eskatu genion Dindaia Fundazioari, hau da Nafarroan aurren aisialdiaz arduratzen den elkarte nagusi edo, eskatu genien material honetan oinarrituta tailer batzuk prestatzeko, eta gero horik herriz-herri eskaini genizkien guraso eta aurrei. Handi gutxira etorri zitzaigun Nafarroko Gobernuko Euskara Bidearen enkargua, abenduaren 3aren bueltan material honekin eta ikuskizun bat prestatzeko eskatu ziguten, eta hortik sortu zenan eta Oe Galaria antzeslana. Eta azken urratsa egin duna izan da, Hezkuntza Departamentuaren ekimenez material guzia webgune batera eraman dute, 2020an. Orduan, hortxe duzue, sartu nahi baduzue, horrekin topatuko zarete, ez dugu denborarik orain hori ikusteko, eta egitura liburuan azaldu dizuedan bera da, azkenin. Kantuak eta kontuak, liburuan dauden eduki guztiak topatuko dituzue hor, eta sailkatuak daude ematen altzaien erabileraren arabera. Gero ipuinen atalare hor duzue, aipatu dizuen antzeslanare Jan eta Oe Galaria, eta aurrizkeraren atala. Onaino Xaldun Kortini buruz aipatzeko nuena, eta orain gure kutxuna aurkeztuko dizuet, era.eus, hemen sustatzaileak Nafarroako hainbat toki entitateko euskara zerbitzua gara, udal mankomunitate eta barretako euskara zerbitzua, guzira 28 zerbitzu,
Hemen abia puntua da Euskara Teknikariok 2016an egin genuen gogoeta estrategikoa, Pilar Kaltzadak gidatuta, eta gogoeta horretatik landu genuen Nafarroan belaunaldi berriak Euskaraz hezteko estrategia berria. Hola, erranda, gainera ez dizu eta azalduko estrategia guzia hemen, baina kokatzeko pixko bat hau horren ondorio edo horren fruitu dela, ez? Zer da era.eus? Hau da, seme-alabak euskaraz heztea erabaki duten gurasoei laguntza eta baliabideak eskaintzen dizkien plataforma bat. Plataforma handi bat, nagusiki digitala, baina egia da gero era.eus marka horren pean edo digitalak ez diren beste baliabide batzuk ere eskaintzen ditugula, tailerrak, hitzaldiak, papereko argitalpenak, eta bar. Beraz, nolabait era.eus aterki zabal bat da, eta gero horrenpean bertzelako ekimenak sortzen dire. Xede taldeak kasu honetan, gurasoena da berriz ere, zehazki beren aurrak euskaraz heztea erabaki duten gurasoak, eta helburua da guraso hauek aktibatzea. Nolabait, erraten dieguna da, eskolak euskalduntzen alditula beren aurrak, lan ona egin dezakela, lan handia egin dezakela, baina nahi badugu gure umeak euskaraz hiztun osoak izatea, eta batez ere Nafarroako zenbait tokitan euskararen egoera zein den ikusita, eskolak ezin dula dena egin. Beti denboraren faktorea aipatzen diegu, ez? Hori aurrak urte osoan esna ematen dituen orduen 15% bertzerik ez duela pasatzen eskolan, ordun bertze 85% hori bertze eragileek zaindu behar dugula, tartean familiak. Eta beharrezkoa dela gurasoek eta familia osoak euskararekin jarrera aktiboa izatea, seme-alaben ikaste prozesu hori laguntzeko eta sustatzeko. Eta orduan, aktibazio horretan lagungarri izanen zaien tresna da era. Eta hola gainetik, erakutsiko dizuet, gauzatzuk aipatu nahi nituzke, utzi diaten, ez, hau da. Hau da hasiera. Nor gara atal honetan sartzen bazate, erakunde sustatzaile guztiak ageri dire. Webgunea euskaraz eta gaztelaniaz dago, baina bata ez da bertzearen itzulpen soila. Euskarazkoan gogoan ditugu guraso euskaldunak, euskaraz dakitenak. Hau ja ez dakit nola egin behar den. Horrela prestatu utzi diate. Hau da, bai. Azkena. Aipatzen una zen, eta gaztelaniazko atala guraso erdaldunengan edo nekez moldatzen direnengan, ikasten ari direnengan pentsatuago, hau da diskursoa moldatu egiten dela zertxo bait. Ez da ikusten. Agendaren atalari buruz, aipatuko dizuet, agenda, ohiko agenda da, baina gure kasuan badu bere garrantzia, kontuan hartu behar duzue, Nafarroan eskualde, familia haunitzek ez dutela aukerarik beren aurrak euskaraz eskolatzeaz gain, hortik kanpo kultur eskaintza batez, edo aisialdi eskaintza batez gozatzeko, ez dute aukerarik, basamortua da hientzat aisialdian euskaraz aritzea eta bar, eta agendaren bidez nahi duguna da erakutsi baietz badago aukera hori, igual ez herrian bertan, igual herria handiago batera mugituta eta bar, eta agenda hori egiarran eguneratua dago, mugitzen da, astero mugitzen dugu, eta desente zabaltzen da. Eta erakutsi nahi nizuena berexik zen, baliabideen atala, ez dakit aukerarik izanen den? Ez dakit. Bertzela, zuek kuriosiatuko duzu, era.eusen sartuta. Baliabideen atala ipatu nahi nizuen, batez ere egin duguna izan da, merkatuan euskaraz 12 urte bitarteko aurrentzat dagoen materiala hartu, behar bezala sailkatu, eta helburua da gurasoek toki batean topatzea dagoen guzia. Orduan hor, desenteko lana egiten du lantalde batek, hor materiala eguneratzen, eta bar.
Eta hor, geronek sortutako material ere bada, ari gara ipuin interaktibo batzuk eta sortu ditugu, bideo sorta bat ere bai, jolasak eta solasak deitzen dena, hor parte hartu dute toki ezberdinetako guraso eta aurrek, eta orduan jolas batzuk grabatu, eta nolabait testu inguruan jarri, azaldu pixko bat zertarako diren, eta olako gauzak sortzen ere ari gara. Eta gero hasierako hortan, segitzen zu ikusi gabe, bertzerik gabe erakutsi nahi nun urrian egin dugula era berdin dioia, Ez, hori, hasierako hortan, erakutsi nahi nizuen, igintza hemen dagonez, urrian era guraso eskola egin dugu, eta online izan da, eta, 3 saio izan dire, eta 3. hain zuzen, igintzak eskaini zien, Nafarroko gurasoei, mundu osoko gurasoei, azkenean, eta gaur hemen landuko duen gaiaren inguruan. Sartuko zate eta begituko duzu zeunek, hori xezen. Eta galdera bat sortu zait, zabalkunde zuek euskara zerbitzua izan da, zer egin duzu, eskolen bidez, edo formazio saioien bidez, edo gurasoen gana zuen xede taldera, gurasoen gana... Ez dizut ulertzen ongi. Proiektuaren zabalkundea, erapuntu eus hori, nola zabaldu diozu zuen xede taldeari? Eskolaren bidez, edo beste baliabide batzuk erabilitu zuen? Eskolen bidez egin genuen hasieran aurkezpen zera zabala, nik uste dut orain merezi lukela berriz egitea, ze momentu hartan nahiko soil zegoen webgunea, eta orain nik uste dut erakusteko moduan dagoela. Egiten dugu, segitzen dugu, aldik eta foro gehienetan aurkezten, guraso elkartei, eta gero sare sozialetan mugimendu handi xamarra duen webgunea da. Bai, ikusi dugu orain era eskolen 2. edizio izan da, aurten, eta hor ikusi da mugimendutxo bat badela. Bai. Erki, eskerrik asko. Oain zure txanda daintza, zuk ere webgune bat erakusteko asmoa daukazu, ea funtzionatzen digun, kasu honetan, bestela dena irudibidez esplikatu beharko zu, imaginatu ezaten. Ezagutuko zuen intzalkain, Galtzago elkarteko kidea, takteroa delako baita ere, baina izue, mainguru hau prestatzen nintzela, ikusi dut hor nunbait, intza asmoa daukazula ikasturte honetan, egia eta egia osoa kontatzeko, ze bihurtu nahi omen duzu bookstagrammer eta booktuker. Nik uste dut tendentzia guztien aurretik doala bera. Ni bintzatatzetik bookstagrammer, bitartean argitu iguzu pixka bat, Neire ez zita harrapatzen gertutik, zeni millennial naiz, baina ja zeta generazioa dator, eta horako gauzak, eta... Ea ba. Hemen txeda. Araguain. Araguain. Hortxe, bai. Bueno, kargatzen dan bitarten, kargatzen bada. Xabik esan duen bezala hori Galtzagorri elkartean egiten den nik lan, eta Galtzagorri elkartea da euskarazko haur eta gazte literatura elkartea, eta bertatik egila da igual, bida ikustezu, zoain? Ez. Ez pare, ezingoa. Bitartean jarraituko, berez igual ez da elkartetikan ez dugu lan egiten justu igual gaur lantzen aizeaten gaiarekin zuzenean ez da hizkuntzaren erabilera ludikoa sustatzeko elkarte bat, edo gehiago azkenen literatura arte adierazpide bezala jorratze deu, eta orduan gure egitasmo guztiak edo berez horra bideratzea. Baina egia da, azkenen literatura bea, askotan hezkuntzatikan lotzen dugu, hori ez, bere erabilera hezitzailea bilatze deu, edo zerbait didaktiko bezala erabiltze deu. Hizkuntzan trebatzeko, edo bilatzen diogu alderdi hezitzaileoi, baina berez
literaturak badaka izaera, oinarrizko izaera ludikoa, estetikoa, plazerrezkoa. Orduan, literaturari berari lekua ematea eta literatura eskolan sartzea izan daitekela hizkuntzarekin jolasteko tresna bat, edo ez dakit ez. Orduan, orainik nire asmoa zen webgunea erakustea bertan daudelako Galtzagorritikan martxan jartzen ditugun egitasmo guztiak bertan daude. Hola, laburra zalduta, adibideekin eta hori dena. Bueno, ez dakaunez, hola, ingoet pixkat irudikatu dezakezuen zuen burutan dinamika bakoitza nolakua dan, da saiatuko naizola. Bueno, Galtzagorritik egitasmo batzuk antolatzeitugu zuzen-zuzenian martxan jartzen ditugunak aurrekin, gazteekin, zuzen-zuzenian beraiekin. Batzutan eskolaren bitartez izatea eta bestetan eskolatik kanpo. Aurrekin adibidez dazkau irakurketa klubak, areto literarioak, seguru hemen ez dakit aurro hezkuntzako irakasleek eta lehen hezkuntzako eta beti motxila ibiltaria, beti hori oso ezaguna dan dinamika bat da. Azkenen, dinamika guzti horiek, berez webgunean denak daude azalduta, baina hori batzuk eskolarekin zuzenian eta bestatuk kanpo. Hauen helburu ere izaten da bitartekari ezberdinak harremanetan jartzea. Hau, bazkenen garrantzitsua izan daitekelako, literaturaren lanketa ez lotzeko bakarrik eskola eremuarekin, zoze akademikoa bihurtzealako eta igual lanketarekin lotuagoa, askotan dinamika batzuk lotzen dira familiarekin, bibliotekarekin, eta orduan ateratzen dugu ere esparru horretatikan, eta orduan liburuekiko beste hurbilpen bat lortu daiteke ez. Azkenean, ateratzen dugunen beste espaziota, baina ez dugu igual arlo akademikoarekin bakarrik lotzen. Orduan, bueno, pixkate, helburu hori dute, batzuk dira irakur zaletasuna sustatzea ibegi da, orduan da gehiago zaletasuna, plazerretik, azkenean zaletasuna transmititu iten da, eta plazer hori transmititu iten danez, eta plazerra zitzeiten deunez, eta dena jolasarekin lotuta, eta gehiago pixkat bide hori. Baina aldi berean, baditugu proiektu batzuk ere literaturaren lanketari begira. Baina kuskusiatuko dezue webgunean segurazki, eta hortxe ideiak ateatzeko eta dinamika posibleak antolatzeko eskolan edo eskolaz kanpo eukiko dituzue. Baina egia da gero, baditugula ere gaztei begirakoak, 12, 16, 18, adintarte horretara begira eta pixka xabik aipatu du baten bat, Bookstagrammer eta ora. Berez adibidez gazteekin ditugu 2 proiektu martxan. Bata da Booktrailerren proiektua, liburu gaztea Booktrailer proiektua deitzen da. Honen helburua da literatura ikus-entzunezkoekin lotzea. Orduan, azkenean egiten dena da irakurgai bat irakurri, lanketa bat egiten dute gelan liburu horren inguruan, baina gero beraiekin behar dutena da trailer bat. Pelikuletako trailerrak eta egite dituzten bezala, liburuaren trailerra egiteko eskatzen zaie, ez? Honen helburu ere azken finean beste hurbilpen bat itea liburuetara. Batzutan, igual iruditzen zaigu, edo hori ez, irakurketa dela, bakarka eta isilpean egin behar dan zerbait, eta literatura dela norbanakuan gelditzen dan zerbait, eta ez, justu, irakurketa mota bat hori bada, baina ez bakarra. Literatura partekatu daitekea. Azkenen, batzutan liburutik kanpo dago literaturaren zentzua edo hor topatzen diogu, ez? Orduan hori bilatzen da, gehiago liburuan gelditu beharrian dena partekatzea eta lan egitea liburuarekin hortik kanpo, eta gure bizipenetatik eta hori dena. Hoxe izango zen gaztekin jartzen duen proiektu bat, eta bestea da Booktuber Boom deitzen diogun proiektua. Hoi zer da, horren barruan daude Booktuberra, Bookstagrammerra eta Booktokerra deitzen dian fenomenoak. Hola, neire izate izuetek, gehatzen zait pixkat urrun ja. Booktuberrak azkenen dian youtuber batzuk, baina beraien bizitzari buruz hitzain beharrean, liburuei buruz hitz egiten dute, YouTubeen. Gomendatzen dituzte liburuak, eta pixkat liburuen influencerrak dira. Orduan, YouTubeen, baita ere Bookstagram, Instagramen, eta Booktok, TikToken. KitKat bat webgunean. Beira, listo, hortxe.
Bueno, inguetola pixkatatzea ikusteko nun topatu daiteken hori dena. Ze, egitasmoak aipatu ditutenak, ni hemen jartzen naiz, oin ez zaitu ikusten. Hola, ibiliko naiz. A ber, hemen, egitasmoak dira puntu berdetsuan. Eta ikusten zuen bezala esan dut, aurrak, gazteak eta bitartekariak izateia. Bestia. Orduan, aurren egitasmoak hementxe. Eta esan dituten batzuk, ez? Liburuen altxorra, bai, hori izaten da eskola txikietan martxan jartzen den proiektu bat, eta orduan maleta handi batekin juten dira Galtzagorrikuak, liburuak eskaintzea eskola txikia hauetara, ez? Hilabete batez bertan eukitzea, eta hori. Irakurketa klubak, esan detena, aretoak, bai, areto literarioak dira, azkenen aurrak liburutegietan antolatzen dian aretoak dira, eta orduan aurrak ikastetxetatik bertara juten dira bisitan, eta eskaintzen zaiena da ibilbide literario bat, gaiaren arabera. Adibidez, orain berria jarriko da martxan, eta da abezedarioei buruzkoa. Orduan da hitzekin, hizkiekin jolasteko txoko bat bihurtzen da. Istorioen bitartez, eta jolasa daka oinarrian, ez? Jolasen bitartez hitzekin ibiltzea eta lantzea eta hori dena. Baina hori liburutegietan adibidez jartzen dira, eta harremanak eraikitzen dira eskola eta liburutegiekin, eta orduan bisitak antolatzen dira. Hau pixkat aurrekin. Gero, gazteak, hauxe neon, hementxe neon justu, liburu gaztea izango zen booktrailerrena aipatuetena, eta booktuberbum oain aipatzen nahi nintzana. Bai? Hau adibidez da ja webunera, gure webunera pasatzen da, booktuberrana. Hemen txegola. Bai, bestei gabe, hori, esan detena da, sare sozialetan, hau da azkenen, literatura sare sozialetan partekatzeko egitasmo bat. Sare sozialak, oso erabiliak dianez, eta denok erabiltzeitugu, ez gaztek bakarrikan, literatura ere bertan partekatzeko. Lehenoko ideiakin, ez gelditzea bakarrik arlo akademikoan, eta irakurketa dela norbera bakarrekin baruna, oazen partekatzea hori dena, eta zentzua bilatzea irakurketai. Orduan hori. Eta honekin batean, hau lehiaketa bat da, booktuberrak eta sortu behar izate dituzte, baina baita ere antolatzen ditugu adibidez kedadak gazteekin. Ikastetxeekin harremanetan jartzegea, animatzeko, etortzea liburutegira berriz ere, eta orduan liburutegian biltzen gea, eta liburuen artean hizketan aitzegea, nola gomendatu, pixkat youtuber papera hartzen deu, eta nola Instagramen nola gomendatu, eta pixkat hola izateiak edadak. Eta, azkeneko gauza bezala, ez bakarrekan daukagu podcast bat ere Galtzagorrin, eta hau ere izaten da bitartekarientzat bereziki materiala topatzeko lekua. Baina baita ere gazteen gana iristeko tresna bat ere bada. Dakau podcast bat booktuberbumekin lotutakoa, gehiago gaztei begira dagona, hemen adibidez sagalari ikustezue, hori bigarren atala da gure podcastana, eta sagei buruz hitz egite dugu adibidez, ez? Orduan, saga egiten dugu, ezakit entzun duzuen hori baitu hain Twitchen egiten dituzte tier list, horako, nire ezakit ez da zesateten, baina tier list eta horakoak egiten dituzte dala, bestei gabe, adibidez, egiten dute igual gaietak, ze gaieta gustokoena jarri 10-an edo 10-etik batea, ez? Bozkatu. Gukite du berdina liburukin. Harry Potter, 10 bat emate jot. Eta jara, jasone osorona, 11. Harry Potter baino gilena jarriko, bueno. Pixkat hola, ez? Holako Twitchen edo YouTube edo holako erronkak, challengeak eta eramatea gure gaira. Liburuekin eta pixkat hori. Eta gero, Galtzagorrin bertan, uste hemen dagola, bai, hemen orain adibidez aterako da beste puntutxo bat, aterako da urrengo egunetan, eta hau ja da gehiago bitartekariei zuzendutako podcast bat. Segure helburua da, literaturarekin lotutako gai ezberdinak lantzea, podcast hortan, eta orduan daude. Adituak gaiari buruz hizketan, kontaketak, liburu gomendioak. Pixka da, hola podcast bat, gehiago bitartekarientzat. Orain sortzen dana. Baina dia gaiak adibidez, lehenengoa da literatura eta sexua.
Eta orduan gomendioa, gaia lantzen dutenak, gai hori lantzen dutenak liburutan, da, bueno, pixkat, hola, labur bilduz. Eta gero, proiektu ezberdinen artean, hola, amaitzen juteko, guk antolatzen ditugu Galtzagorritik ere formakuntza saio batzuk irakasleekin. Gure helburua hasiera batean behintzazan irakur zaletasuna sustatzeko klabe batzuk eskaintzea irakaslei. Pixkat hori ez, nola irakur zaletzeko giro bat eukitzeko ze baldintza edo ze klabe izan daitezken eraginkorrenak partekatzea. Eta aldi berian, liburuak gelaratzea eta ezagutzea liburu berrienak zeintzuk dian, eta pixkat hori izaten da helburua. Eta hain zuzen ere, irakur zaletasunakin, hori ez gaurko gaiakin lotuta, plazerrarekin gehiago lotzen den kontu honekin, guk adiez Galtzagorretikan lantegi hauetan asko azpimarratzen deu, azkenen bi bideak osagarriak izan daitezkela. Hau da, literatura bea, literatur kompetentzia batzuk garatzeko bidea lanketa bat dakarrela horrek, ez? Hori garatzeko, eta igual gehiago lotu daiteke esfortzu batekin, eta lan bat egin behar dugu, eta igual ez dago oso lotuta plazerrarekin. Ezkenen trebetasun batzuk eskuratzeko, igual lan egin behar da, eta horrek esfortzu bat dakar. Baina horrek ez du lakentzen plazerrari bere lekua. Orduan biak aldi berean osagarriak izan daitezkela, ez? Lanketa bat egiten dugu, baina, guazen oraindik ere bozgorako kontaketak mantentzea. Bai, behaien kabuz irakurtzen dute, trebatzen nahi dira, oraindik trebatzen nahi dira. Baina, guazen oraindik ere eskaintzea, bozgorako aurrezkuntzan egiten den bezala, bozgorako kontaketak. Hau da, guazen bidea ere erraztea, hitzekin, hitzetara edo ez dadin izan dena hori esfortzuarekin lotuta, eta bi bideak osagarriak izan daitezkeela. Eta, pixkat, hori ez, azkenen hizkuntzaren erabilerarekin igual ere lotu daitekela bi bide horien kontua. Eta, nire laburbiltzeko izan hola esateko nekana, zegit, nire tartia luzatu eten, edo, baina, hoxe, eskerrik asko. Eskerrik asko nintza. Alberto, oain zuentzuteko irrikaz gaude. Aurretatik gaztetxotara egin dugu, eta orain uste dute institutuan jarraituko dugu, hormona artean, ez da? Hor DBH-en. Gustara, errenka potoloak hartu dituzu eskuartean, euskarazko musika ikastetxetara nola eraman, edota kulturgileekin batera sorkuntza prozesua nola bizi ikasleek behaiek. Alberto, kontatu diguzu, erronka potolo horiei nondik heldu diezuen, eta gero Nafarroatik nola ekarri diren baitare Euskal Autonomia Erkidegora kopiatuta formatua. Hori ere aitortu beharra dago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aurkezpen humoretsu eta zoragarri honengatik. Eskertzen da. Eta, ni honai igo horretik eukiduan impresio izan da, zenba jende hemen da zintezgarria za. Zuetako bakoitza hemen egon ziteken, nik ez daka zalantzarik. Zuek dakizue hezkuntzaz hemen gaudeno baina askoz gehiago, eta plazer eta ardura handi bada zuen aurrean hitz egitea eta pixkat esplikatzea gu ditugun bi proiektu gutxienez, bat musikari ikastetxetan da bestea sormen digitala. Lehena, musikari ikastetxetan sortu zen ideia edo kezka batengatik hemen oso presente dagoena eta uste zuek dakasuena, denek dakasuena, dakaguno erabilera, ez da? Zer gertatzen da gazteekin, dena ematen diegula hitz egiteko euskeraz, eta ez dut egiten. Ja ez bakarrik kalean, ikastetxetan ere ez, batzutan gurekin ere ez, zuekin ere ez. Kezka hori entzuten dut, entzuten dugu denok behin baino gehiagotan, ez da? Eta sortu zen ideia batetik, zergatik hitz egiten dugu hizkuntza bat. Arrazoi gehiago egongo dira, baina gutxienez hiru nahiko evidenteak dira transmititu digutelako, badakagulako zerbait afektiboa hizkuntza horrekin eta badakagulako norekin hitz egin, inguruak bultzatzen gaitulako, edo inguruak hizkuntza hori egiten dulako, eta harremanetan egoteko behar dugulako hizkuntza hori, eta hirugarrena da interesa. Interesa izan daitezke hainbat, 11 interes izan daitezke.
interes profesionalak da horregatik ikasten dugu hizkuntza bat, izan daitezke interes beste motata batekoak, baina, bueno, egongo dira arrazoi gehiago, baina 3 horiek uste dut ados gaudela badirela, eta 3 horiek oso importante direla. Gau, zer gertatzen da, transmisiorik ez dagoenean eta inguruak laguntzen ez duenean. Eta hori ere gertatzen zaigu askotan, ez da? Esan dugu, adibidez, uste dut Iñakik esan dula, 80, 90, ez dakitzeko puru esan duen, etxetik euskara ez dakarren ikasle kopurua, ez da? Eta gero ingurua, bueno, ni Iruñan bizi naiz, Eltsasuko naiz, baina Iruñan bizi naiz, eta Iruñeko errealitatea ez da, ez du laguntzen. Eta imaginatzen dut Iruñeko errealitatea ez da oso aparte egongo, Gasteiz, Bilbo edo Donostian egon daitekena, herri txikitan beste kontu bada. Orduan interesa behar dugu, interesa piztu behar dugu, eta gazteek interes hori, eta orduan pentsatu genuen, ez? Bueno, eta zer interesatzen zaie gaztei, hain ari gara, DBH 3 eta batxiergo. Zer interesatzen zaie gaztei? Guk baitugu programak idazleak ikastetxetan, bertsolaritza, eta eskol kultura transmititzen diegu, eta baina zer interesatzen zaie? Bueno, gauza asko, baina musika interesatzen zaie seguro. Hori oso orokorra da, ezta? Konsumoa, ikasten dute, konpartitzen dituzte kanta, konpartitzen dituzte taldeak, aisialdian musika oso presente dute, ateatzen hartzen dienean, eta, bueno, gara 15, 16, 17 urteko neska mutilak, bueno, joaten dira kontzertu, entzuten dute, orduan, pentsatu genuen musikarekin zerbait egin zitekela. Eta pentsatu genuen ez bakarrik transmitu, hori egiten da, eta zuek egiten duzu, hemen musika irakasleak ongo dira, eta hori egiten da gelan, baino, guazen zerbait desberdina pentsatzea, ezta? Eta orduan, pentsatu genuen, bueno, musikariak eramatera, sortzaileak eramatera gelara. Nola, ez kontzertu huts bat ematera, baina esplikatzea nola sortzen duten, nundi datorkien aiei bulkada hori kantatzeko, zeri kantatzen dioten, zeri begiratzen dioten, zein den haien kezka, eta orduan hola sortu zen programa hau. Programa hau, berez gauza simplea da, dira saio batzuk ikastetxe, gaur egun Nafarroko Gobernuan 111 saio egiten dira, hainbat ikastetxetan, 35, 40 bat ikastetxetan egiten dira, saiatzen gara maila haiek adibidez hartzen badute 3. mailan, 3. maila talde guztietan, gutxienez saio bat, urte osoan zehar, eta saioa izaten da 90 bat minutuko da, saio bat baino gehiago, klase ordu bat baino gehiago. Musikariak joaten dira eta, bueno, esplikatzen diete haiek zergatik kantatzen duten, edo nundik piztu zitzaien hori, nola sortzen dituzten kantak, nola ze letrak lantzen dituzten, zer gustatzen zaien, zer ez, zein diren behien kezkak, eta tartean musika jotzen dute. Eta egia esan da oso arrakastatxoa izaten nahi da, bueno, ikusten dugulako badagola lotura bat, pizten dela interesa. Haiek, bueno, ikusten dute ezurraragizko jendea dagola batzutan haiek entzun dituzten edo konpartitu dituzten kanten artean, eta ikusten dute, bueno, sortze prozesu hori ere oso reala egiten zaie. Badakite, ulertzen dute berehala zer den, ezta? D-eredurako dago pentsatu batez ere, baina pentsatu genuen bai A-ereduarekin zer egin. Dakizuenez, Nafarroan A-eredua oraindik oso, bueno, badu berpresentzia, bueno, Nafarroan G-eredua da nagusi, oraindik, hau da, erdera hautsezko lerroa, o modeloa, eta euskara ibiltzen da 130 edo, eta A-eredua 120 edo, eta, bueno, nahiko modu prekarioan, ez delako asko zaintzen, segurazki, o behar bezain beste zaintzen, baina badago. Eta pentsatu genuen, bueno, A-eredukoekin egingo dugu, A-eredukoekin adibidez, literatura zailagoa da, asko zailagoa da lantzea, ezta? Maila euskara maila oso apala da. Pentsatu genuen, igual musikaren bidez lortu genezakela horako, bueno, interes minu bat, eta oso ondo funtzionatzen nahi da, beste irakasle oso engaiatu daudelako, oso interesatuak, borrokatzen direla asko
ikasle horiei zerbait euskal kultura transmititzen da hori, eta oso ondo funtzionatzen du, baina uste dut, badakagu material didaktiko bat, prestatu duguna, IBZ-en webgunean, IBZ da Euskaren Irakaskuntzaren Baliabide Zentroa, Nafarrokoa, batzuek ezagutuko duzu, eta ez bat ezagutzen, animatzen zaituzte sartzera, baliabide asko daude, proiektuak daude, eta, seguro nago, Saldun Kortin bezala, zuentzako interesgarri izan daitekela. Baina, uste dut, politena eta bisualena izan daitekela ikustea saio baten grabazio bat egin genuen, egin genuen hainbat saioren grabazio, baina bat erakutsi nahi dizuet, ulertzeko zer den, ez uste dut ondo esplikatzen dela hemen. Kamioi handi bat heldu zenean, burrun badan balazaka. Ni hasi nintzen musika eskolan, pentagramak ikasten, eta horrei gauzak, eta gero egun batean deskubritu nuen trikitixa, eta hasi nintzen trikitixa jotzen. Hasi nintzen trikitixa jotzen, horrela. Garagardoen katua, aize tristea, langilearen atxeden aldi ukatua. Momentu batean aspertu egin nintzen hori egitea, gustatzen zitzaidan musikari izatea, eta momentu batean 14 urtekin esan hauen, baina jotzea dago guai eta divertitzen dau jotzeak. Ni dauzkat gauza pila bat kontatzeko, eta zergaitik ez dut kontatuko ni daukatena esateko eta egin nik nire musika. Niretzat hori dela klabea, nire musikari izatetik sortzera eraman ninduena. Kontatzeko daukadan eta zergaitik ez mundua aldatzeko daukadan aletxo horiek zergaitik ez musikarekin egin, ez? Nik sinisten dut musikak mundua aldatu alduela. Nik eskapatu naiz, zuen kamioiak zeuek altxatu. Nikatu bat baiziken naiz. Askotan klasean jartzen diogu musika eta hori, baina hor zuzenean entzutea ikustea nola egiten duten, edo zer sortzen den hor momentu horretan, hori guri irakasle askotan hori zeinezkoa dugu. Orduan nik uste beraientzako ere izan dela esperientzia oso berezia. Eta ez dutela astuko, sortu dena izan da oso berezia. Madarikatua, bilakatu. Pistola bana atera eta sakatu dute katua, tiro artean iesidoa, lasai zegoen katua harrapatu ez. Eske kantatzeak dauka zerbait hain intimotik, eta hain biluztetik, eta hain norbera den bezala erakustetik, batzutan zaila egiten zaigula erakustea norbera den bezala, eta plazara ateratzea dela gauzak ondo egitea, eta inondik inora. Ez musikari izateak ez dauka ezer perfektua izatetik, inondik inora da, norberak esateko daukan hori esatetik. Eta gara, kolore desberdinetakoak, eta anitzak, eta bakoitzak dauka bere inquietudeak, bere kezkak, bere nahiak, bere desirak, eta bere burrukak. Katuen gauzak, katuen gauzak ere bilaka, daitezke komplikatuak. Xedakatua, nazkatu, desagertu. Transmititzen zitzaigun poza eta gustora gauden. Ni beti izan dut gustoko musika eta orain segurago nago egin nahi dudala batxi artistikoa eta ere beste instrumentu batzuk jotzea, adibidez ukelelea. Eta madarikatua,
bueno, politia, ez da, hori bilatzen du, programa honek. Seguramente klase guztietan, da toki guztietan ez da lortuko, baina bintzat hemen ikusten da zerbait ez, sortu dela. Bueno, hori da lehen programa, bigarren programa da Sormen Digitala izenekoa, eta sortu zen ideia beretik. Hau da, Barkatu Alberto, bixi xamarre, Bai. Sormen Digital bizkorra egingo dugu, zaila ordu batak eta bost dira, oraindik gelditzen da, eta ordu batak eta bosterako. Bueno, Sormen Digitala da beste programa bat, bilatu duguna da jarri gazteak sortzen, ze gustatzen zaie gaztei horietaz galdetu eta jarri gauzak sortzen. Orduan, diseinatu ditugu 4 programa, 4 tailer edo, eta tailer bakoitza abiatzen da ideia batetik, kanta batetik edo testu batetik, eta emate dizkigu pista asko, haiek kanta horrekin bersio bat egiteko, edo kanta horiekin ikuskizun edo antzeslan bat egiteko, edo diseinatu dugu programa eta diseinatu dugu hautazko irakasgai bat, bakizue, bintzat Nafarroa da, eta imaginatzen dut hemen ala izango dela, ikastetxeek edo departamentoa behar diseinatu ditzazketela irakasgaiak edo programak, guk diseinatu egin dugu, eta lortu ditugu baita ere, aurten 5 izango dira, 5 sortzaileren laguntza, orduan, irakasle bakoitza daka programa, tailer oso bat, gidatzeko taldea edo, eta gero sortzaileak dituzte bizitak ikastetxetan, pixkat esplikatzeko nola sortzen duten haiek. Eta helburua da, azkar, helburua da, lehen matxakatu eta gero, helburua da egitea, gu nahi genuen ere haien interesa zein da, da musika, baina noski pantalla bada, eta sakelakoa bada, eta hori asko gustatzen zaie, eta asko gustatzen zaie gauza konpartitzea, eta orduan, eskatu genien zut aldizkariko, ez da ezagutzen duzue, baina batzuk ezagutuko duzue, da aldizkari bakarrik sakelakoan ikus daitekela eta konsultatu daitekena, gozatu, eta da oso gauza sortzaile, orduan, Sormen Digitala programa honetan grabatzen dituzten gauzekin, eskatzen diegu grabatzeko eta dokumentatzeko dana, horiekin guk egiten diegu aldizkai bat. Haiek dute, baina gu zutekoen laguntzekin egiten dugu maketatu. Orduan, azkar hau da, iparralde bakoitza daka, ikastetxe bakoitza daka bere aldizkai digitala kurso bukaeran, ia 7 ikastetxe gontzien aurten 12, eta iparralde, oda Iruñeko ikastetxe batena, da olako aldizkari bat, zea azal bat dakana, gero daka esplikazio bat, daka haiekin dako gauzak, eta labur bada ere, adibidez, hau da, iaz egindako, olako eszenografia bat, edo olako montaje bat, txalapartaren inguruan. Beite, perri, patxala hartari, Perri! Gu, patxalarta taldea gara, Aziraroa Amaia, eta Natalia, txalapartaren lamate egitera, etorri gara, iparraldera. Hau, perkusesko musika tresna, Euskal Herritik etorri dena, musika sortzeko erabiltzen da, hau jotzeko behar da almena. Aurkitutako lehenengo idatziak 1980koak dira, Euskal kulturan simbolikoak 70. urtean garrantzi handia ez dok 13 euskal taldea abeslari eta idazez nagusiz osatua txalapartari bultzada ematea eta kulturmugimendua handitzea. 75 analitizatuta, abertzalismo erradikalak dengatik, pelikuletan eta barretan aparkatuta, izan zituen bide garrantzitsuen gatik, Victoria Gasteizen asmatutakoa, Euskal Jatorria duena, idiofonen perkusiko taldea, musikan kokatzen dena. Tradizioan arabera jole batakuna da, honen alboko kidea, erreina musikari zena, txalapartari gutxi, baina ezagutzen dira Miguel eta Pei, lasarteko baserria. Lau makilez jotzen da,
egurrarekin egindakoa, bi pertson gehienetan bat denean bi makila. Lehenengoak ordena ezartzen du, bigarrena desoreka sortzen du, ez dago melodiarik, erritmoa sortzen da golpekin. Txalaparta afinatu bat, ere aurki daitezke dendetan. Soinu horiei esker, akordeak jo daiteke. Txalapartaren oinarria, egurrezko oholak dira. Bost itxasira jartzen baitira, bakoitzaren soinua desberdina. Tradizionalak zurezkoak ziren, berriak material aberatsago zaharrenak, ez zuten hirubizafla baino gehiago. Madonaren 53 urte betetzean, Donibaneko jatetxe batean, kalakan joan zen txalaparta jotzera, Madonna bueltatu zen kalaka kontratatzera. Madonak ere egin zuen kontzertua, mundu guztia ikusi zuen euskal kultura. 2011koa abuztuan, sagarra jo zuten gira horretan. 4 ikasgaietan landu dugu, euskeran rapa asmatu, plastikan bideoklipa grabatzea, gimnasian rapa dantzatu, musikan aukeratu abestia. Rapa hau bukatzen ari da, espero dugu asko ikasia, espero dugu gustoki izatea. Albertori, txalo bero bat! Eskerrik asko, ze sorme zaparra da Nafarroatik, eta gainera oso profesionalki muntatuak, institutu batetik ero materiala bialtze duzuelako, eta enpresa batek maketatzen dizu, eta bar, gordetzeko ideiak. Kike, zurea da txanda, nola ikusten duzu mundua, ozioso ala ofizioso, euskara, eskola, ze ikasi duzu urte hauetan? Laburpen txiki bat? Bueno, egia esan gaur, sentitzen ez mai inguruntan infiltratua. Danak etorri dira oso txintxo, oso gauza interesantekin eta bar, eta ni etorri naiz pixkat gauza igual prisma zabalago batekin hartuko dut hau. Bai, ni hasiko naiz, lasai. Eta igual, esango duena da, azkenengo urte hauetan, gaiaren inguruan izandako refleksio batzuk eta laburpen batzuk, eta gero joango dira ere irakurgai batzuk eta gauza konkretu batzuk, ez? Behar badazteko, hau prestatu eta bukatuta neukanian, eta atzo oheran joanian, etorri zitzaian gauza bat, eta izan zen. Euskera gozagai, eta izenbura jarri zamagendu euskera erabilgai, gutxi gora bera edukien 195 balioko zuen berdintxu. Eta euskera gozabide jarri beharrian, euskera komunikabide jarri izan bagenuen ere, antzera. Alegia koska leku berean dago. Eta gaur goizean, Patrik aipatu du, Joakin Doltzek ere aipatu du, lehenengo, barkatu, eske damazkit 50 urte isildu gabe eta ja nabaritzen ez. Bueno, lehenengo ideak, 15 minutu ditut, ideak joango dira marra lodiekin, nabardurari gabe. Lehenengo idea esan da. Eskolak bakarrik ezin du, ez da euskera gozagai bilakatu ere. Asko egin dezake. Eta 3 sensazio, hangoran jarraituz goizeko saioa, eta 3 sensazio hemen izan ditudanak gaur goizean. Hezkuntzak sekulako egin duzue. Hau, behin baino gehiotan esan du. Euskerak dituen daturik onenak, batez ere, hezkuntzakoak dira. Eta hori, zuei eskerri izan da. Eta hori, autoestimurako. Asko egin da. 2, hemen, jende asko bildu zaretek, kezkatuta eta ilusioz. Ez autoflagelazioek, baino autobombo gutxi ere dago hemen. Badago kezka konpartitu bat, eta horrek esan nahi du 3. Hemen sekulako indarra dagoela. Eta uste hori ere, esplizitatzea importantea da. Bueno, lehenengo idea, eskolak bakarrik ezin du. Topagunearen inguruan gabiltzan hausnarketa talde bat, Topalabek, iaz kaleratu zuen txosten hori. Berrindartu eta jauzi. Webgunean daukazue, eta zuentzat segurazki interesantea izango da. Eta hor, labur esan da oinarrizko idea bat. Gure biziberritze prozesuan,
gure kapital handienak, ekonomikoak, personalak, gure esfortzu kolektiborik handiena hezkuntzan jarri da azkenengo 40 urtetan. Eta hala behar zuen. Baina nun jarri behar ditugu hezkuntzatik kanpo lehentasunak hurrengo 20 urtetan hizkuntza bizi berritze prozesuak aurrera jarri dezan eta indartu da edin. Eta hor, bi ardatz. Bata, esparru ez formala eta bestea alor sozioekonomikoa. Labur esan da, 25 urte azpiko aur eta gazte praktikamente guztiak, gutxienez EAen, euskaraz balimadakite gutxienez ulertu, aur eta gazte horiei zuzenduriko eskaintza guztiak defektuz euskaraz izan daitezke. Eta iparraldean eta Nafarroan gero eta gehiago. Eta horrek implikazioak ditu udal politiketan, eragileetatik atozen praktiketan eta bar. Eta bigarrena da, zertarako ari dira gure aurrak eta gazteak euskaraz ikasten, gero ezingo balima dute lan euskaraz egin. Beraz, importantea da, lan ere egin dezaten. Lan euskaraz egin ahal izan dezaten. Eta euskara gozagai izatea asko jokatzen da esparru ez formal hortan. Hori badakigu. Txostena hor daukazue, eta horrek, argumentazioak ere erabilditzak ezue, segurazki beste baudalei begira eta bar. Bigarren idea bat, da, zoritxarrez ez gara originalak. Aurtengo 4 adibide, el catalán que no hablan los jóvenes. Hori sartzen bali madazarete interneten, oso reportaje ona, ara egunkariak egin zuena, eta han katalana jartzen duen lekuan. Euskara jarri ezkero, segurazki, gauzen 185 ezagun egingo zaizue. Islandian, antxe daude, bakarrik, danak islandesez, oso kezkatuta daude gazten hizkuntza erabilerarekin. Eta asko lotzen dute gazteek islandieraz gozatu beharrian inglesez ari direla gozatzen. Horrek kezkatzen ditu. Eta hor badago, ikusten duzue. Azkenian, Islandiako gazteak interesatuagoak aldaude inglesarekin, islandierarekin baino. Zelanda berrian, dauda iraileko kontu bat. Han ere, ikasleak eskatuta, maila aldatzen direnean, ezin dutelako maorieraz ikasten jarraitu, eta gero, ara, frantzesa, la grandeur de la France. Dauzkaten, Mirage, G8, eta kezkatu daude, Quebecen gazteak, haundiak egiten direla, heltzen direla adierazteko, frantzesera salto egiten dutelako. Eta honekin, bi reflexio eta doltzek ere gaurko izan zehuzera ipatu du hortik. Otsailean, topaldira anistasunaren inguruan hitz egiteko ekarri genuen Kataluniatik Carme Junyet. Eta bukaeran galdetu genion. Carme, ez hau zen duzu gara, Euskal Herrian gaude, ez gara estatu hizkuntza bat, borrokan ari gara hizkuntzan, hezkuntzatik kanpo nola lortu etorri berri horiek euskarara ere hurbildu daitezen, nora begiratu genezake eredu baten bila. Eta esan zigun. Ino ez. Beraz, erreferentziak jarraitu behar ditugu, baina konstiente izan behar dugu gauza batutan. Erreferentzi asko izan genitzake, sueltok, baino hemen, eredu bat sortzen ari gara. Eta Joakimeko izan esan duen bezala, praktika komunitate hori egiten duguna analizatzea, egiten duguna partekatzea, egiten dugun horretatik estruktura sendo bat sortzea oso garrantzitsua da. Horretarako, behar dira, erakunden bultzada potente bat ere beharko da, eta kontzientzia hau ere nolabait egituratzea. Iruditzen zaitor, badaukagula, jauzi bat egiteko kontua. Hori entzun nionean, burura etorri zitzaidan. Kataluniako itxaurrak 14 gerturatu eta 4. Beraiei ere gauza bera gertatzen zaie, Euskal Herriko itxaurrak 14 gerturatu eta 4. Eta honekin, galdera bat, zein da ikasketa prozesuaren helburua? Euskara ikastea, ala izun aktiboak egitea. Alegia, titulua azterketa, ala erabilera gozamena. Hemen gauden ontzat, erantzuna hura da. Baina gure ikastetxeentzat, zein da erantzuna? Zein da gure eguneroko praktikaren erantzuna? Uste dut, galdera hori zintzoki erantzutea, importantea duela. Eta hezkuntza lege berria
lantzen ari den honetan ere, iruditzen zait garrantzitsua dela, helburuetan norantz begiratuko dugun markatzea. Ze batera ala bestera, gauzak asko aldatzen dira. Hizkuntzak osagai handa garrantzitsu, hemen ez hainbeste. Eta hizkuntza gozagai eskolan faktore askoren baitan dago. Eta lehen aipatu da pixkate inguru horretako kezka, Erdigunean ikasleak ditugu. Eta galaxioetan makrofaktoreak daude, baltetik, ingurune hurbila dauzkagu ikastetxea erakonde bezala, eta dauzkagu irakasleak. Banaka, ikasleen kasuan, esango nuke, ikasleek euskararekin gozatu ahal izateko, eta hemen txepetzen eskema etortzeta burua, baina, eta atera dira, motibatu inber ditugu, ez palio, itxita balin badaude euskararekiko, ez dute gozatuko. Beraz, motivazio lan bat beharrezkoa da. Ezagutu inber dute. Hizkuntza maila espalin bada oso altua, pues kosta ingo zaie, beraz hori ere bai, eta gero erabilera guneak eskaini behar dira, eskola barruan eta kanpoan. Eta hori Euskal Girotze Barnetegiak, oinarri jolas eta teknika hezitzaileak liburuan, hor azaltzen dira bi eskema horiek, eta ezkerrekoa oso gertuko egin zitzaidan, liburu oso interesantea da, eta handago esaldi bat, ne ustez klabea dana, eta da, agian ahaztuko dute esandakoa, baina inoiz ez sentitutakoa. Eta horretzen zait, bideo horretatik badugula zer egina. Eta bideo horretatik, uste dut, hizkuntza gozagai izango balin bada, emozioak, bizipenak, kontzientzia eta sorkuntza. Hortik jo behar dugula. Atera zaizkit, eta gero kontatu nizan hau jarritakoan, esan nuen, Jontxo, argazkietan ez dago gelarik. Bueno, pista bada. Beste pista bat emango izuet. Han goian ezkerretan, ni nao. Ni han egon espanitz, gaur enitzan hemen egongo. Abai garda, Euskal Udalekoak. Ni 12 urterekin, ara joan espanitz, gaur egongo nitzan, errespetu guztiarekin, edo aurrezki kutxa batean, edo uste nun egongo nitzan. Baina segurazki ez hemen. Euskara Abenturakoekin egokitu zait, bizpahiru aldiz egotea, eta hor, euskararekiko atxikimendua lortzen da bizipenetatik, sentimenduetatik, emozioetatik, hori ezinbestekoa da. Eta hor, Girotze Barnetegiek betetzen zuten funtzioa, udalekoek betetzen dutena, eskolen arteko harremanak, herrien arteko harremanak, horrek sekulako garrantzia du, hortik gelan egin daitekeenatik aparte. Eta gero da sorkuntza. Gutxi jakinda ere sortu, buskatu hizkuntza, jolastu, eman bueltak. Eta gero, noizi hemen, azaltzen dira, hortarako Tolosaldekoa behar du, ero paela batzuk, okurritze zaiena, emozio fabrika bat sortzea. Bien. Bale. Ze, gero, ezagutzaren alorra genuke, hortaz ez dute zer esango, eta gero gaztei, eta egokitu zait hainbat eskolatan eta hitzaldik ematea, beti galdetzen diet. Eta egin dezakezuenean zergatik ez duzu egiten. Eta beti azaltzen dira erantzun berberak. Badakizkizue. Lehenengoa, ohitura. Bale. Eta horari gara, euskaraldia, bestiak, hizkuntza ohiturak aldatzeko. Bigarrena da erraztasun falta. Eta hori badakigu nola konpontzen den. Ez da misterioik, ez da milagroik. Baina gero azaltzen da, eta hau askotan, giroa, ingurukoen jarrera. Eta ni beti esaten diet, zuek esaten duzu ingurukoen jarrera. Baina ingurukoek galdetu eskero, haik esaten du ingurukoen jarrera. Beraz, ondaz itzein behar da, negoziatu behar da, reflexionatu behar da, bueltak eman behar zaizkio, eta ilusioa piztu eta beldurrak kendu. Eta hor asko dauzkaten zamak arindu. Kontzientzia falta aipatzen duten normalian euskaltzalenek. Eta hori ere landu behar da. Orain dela 2 urte onginean, soziolinguistikaren garrantziaz hitz egiten, eta han esandakoak ez ditut errepikatuko. Eta gero da moda. Eta moda eskolatik kanpo dago. Baina inkorporatu behar da. Eta hor daukagu lio handi bat. Eta hor lehen esan bezala, hezkuntza iristen da iritsi daiteken lekuetara, baina ez guztietara.
Eta gero, gauzatxo bat, azken bola honetan askotan errepikatzen dudana, baina importantzia ematen dio dana, eta da, gure ikasle guztien autoestima linguistikoa handitzea. Ezin dugu funtzionatu 19. mendeko Bonaparteren maparekin. Batez ere, herri txiki infernu handi, Oionen grabatu zen egunetik aurrera. Alegia, Oiongo euskera, Tolosako euskera, Sestauko euskera, Baionako euskera, Ablitaseko euskera, denak dira maila bereko euskerak. Naiz eta ezaugarri diferenteak izan. Eta helduleku eta hutsune diferenteak izan. Kontzientzia hori sartu behar dugu ikaslei. Ze bestela, ari gara sortzen, oraindik ere 2 mailatako euskaldunen graduazioak. Ikasleak erdian genituen, eta gero dauzkau makrofaktoreak. Hontaz ez dut itzein, baina horiek asko ere egiten dute. Eta hemen aipatu dira. Eta eskola iritsi egiteken lekura. Daude legeak, daude adimen artifizialak ekarriko izkigun erronkak, daude migrazio mugimenduak, daude mugimendu ekonomikoak, COVID-ak ekarri digun ikusentzunezko erderazkoen presentzia gero eta handigoa, eta bar, eta bar. Eskolak gutxi eragin dezake hor, baina oso aintzat hartu behar du. Eta gutxienez jakin zerrari den gertatzen. Eta gero beste faktore bat, ezagutuko dituzue, irakasleak. Bueno, irakasleak gozalagun. Adibide bat, bazeon gure herrian, apaiz bat, mesak horrela hasten zituena. Kristau maiteok alaitu gaitezen. Bien. Ez dut esplikazio gehiago emango. Horrela ezin da. Edo bigarrena, eta hau behin baino gehiagotan igual batzuk entzun diazue, ze hau etxean gertatu zen, alaba etorri zitzaigunian egun batian, eta esan zianian, atia, gaur egun handia da, anderenok parre indu. Bien, bueno, badago faktore bat, eta da, portera personala. Aizkideak, vitamina, baina zer ikusi, ura egin. Kristau maitiok alaitu gaitezen, hori ez dago ezagai. Eta hor, zuek zaudete, arriskuaren aurrean bakarrik bestearek esate zuen bezala. Eta gero pasioa jartzen dut, eta egia da. Hau landu daiteke, hau ere landu daiteke. Nik uste dut, zorionez, euskera irakasleen, euskera arduradunen, euskaren inguruan gabiltzan hon artean, eta hemen nabari da, badugula pasilloa, egia da gero autoflagelatzen gerala, etxipen etortzen zaigula, baina mekaguen la letxe, ate behar dugu aurrea, behaz, eutxi horri, eta eutxi alizateko formazioare importantea da. Doltzek aipatu ditu, psikolinguistika, disiplinak, dispositiboak lantzea, praktikak, ondo, nik hemen apuntatutan euskan, psikolinguistika landu behar da, soziolinguistika landu behar da, komentatu genuen, metodologiak landu behar dira, eta eskuartean ditugun edukiak ere ezagutu eta landu behar ditugu. Bien. Eta irakasleen kontu honekin, susto txiki bat hartu nuen, aurten, martxoan, hizkuntzarekin jolasean unidade didaktikoak telematikoki aurkeztu nituen hemen nengo dia Getxoko eta Uribe Kostako berritzegunek deituta, eta 20 ikastetxetako ordezkarik hartu zuten parte, eta orduan inkesta antxe, inkesta laburtxo bat egin nien. 20 bat zuten eta galdera zen. Zuen ikastetxetan, 8 faktoren artean, ze bi lehen etxiko zen ituzkete, ikasleen euskararen erabilera sustatzeko. Eta 8 faktoriek zeuden, ez egin kaso erde. Eta gehien aipatzu zena, oso inkesta txikia da, 20 ikastetxe ziren, baina esan non, glups, ez nuen espero lehenengoa izatea irakasleen jarrera eta hizkuntza portaerak. Ostras. Bigarrena, eskolorduz kanpoko jarduerak, eta hirugarrena metodologia. Bueno, ikastetxea zentro bada. Eta ikasleak ikusten du irakaslea, baina ikusten du ikastetxea. Eta aldo horretatik, bueno, hornek esaten du, oraindik ere lana badaukagula, eskolorduz kanpoko jarduerak
ikastetxetik kanpo daude, baina ikastetxeek herrietako beste eragile batzuekin batera asko egin dezakete udaletatik eta bestelako eragileek ere euskararen erabilera bultzatu ezaten, eta euskaraldiaren azkenen helburua, bigarren euskaraldiarena eta hurrengoetakoa ere hori izango da neurri mundi batean, eta hirugarrena metodologia da. Hori ez nahi sartuko, pixka kanpotik ikusten dudalako. Eta gero da, eta hemen ere aipatu da, jakin behar dugu ikasleen kezkak zeintzu diren, eta ikasleek nola ikusten gaituzten. Zeguk agian pentsatzen dugu hala ikusten gaituztela, eta ez da beti horrela. Gu zer garen eta nola ikusten gaituzten. Eta beraientzako zer dan euskara. Eta beraientzako gu nola posizionatzen garen euskararen inguruan. Alegia ikusten gaituzte apasionatu edo etxita. Ikusten gaituzte gaurkotu edo zarkitu. Ikusten gaituzte koherente edo ikusten gaituzte inkoherente. Eta beraientzako zer da euskara. Ze askorentzat badakigu. Orduan, hor badaukagu zer egina. Maila horretan, eta hola esperientzia konkretu bat, martxan jartzen ari garena, batzuk jakingo duzu beste batzuk behar badez, oraindik ere izen eman dezakezue topagunetik, eta izango da, azaroaren 24, abenduaren 4, aurren aurrean, helduok heldu. Eta batez ere izango da, aurren inguruan mugitzen diren helduen hizkuntza ohiturak aldatzeko planteamendua. Oraingoz 80 bat herritan badakit egitera dihoaztela, bateren bat interesatuta baldin badago, sartu topaguneko web horrian, edo harremanetan jarri inguruko euskara elkartekin, euskara zerbitzuekin. Ze ingurune horbila, euskalduntzea ezinbestekoa da, euskara gozagai ere izan dadin ikastetxe barruan. Lagunduko du ikeragarri. Hortan ez dago dudarik. Eta, gero dauzkagu ikastetxeak ez bakarrik, eta ikastetxetan, naizta D eredukoak izan, euskararen erabileraren eta euskara gozagai izatearen kezka edo hauskotasunarena, esate baterako, egon daitezke han, oso periferian, abenduaren 3 inguruan, lib da bat, eta hola, guai, egon daitezke gela batzuetan, edo egon daitezke ikastetxearen zentro-zentroran. Eta hori badakizue. Baina horrek asko baldintzatzen du ikasleentzat euskara gozagai izatea ala gozabide izatea. Izatea gauza periferiko bat, izatea gauza partzial puntual bat, edo izatea gauza zentral bat. Eta gero daude metodologia kontuak. Hortik etorri zait, urte batzuk badira, baina gaur entzundakoekin ere eta doltziko izan entzundakoekin esan de jontxo, gauza askotan oraindik ere kezka hor dago, eta da hizkuntza irakasteko eta ikastetxeetan hizkuntza erabiltzeko metodologia. Oraindik ere, badakit aurrera pauso itzelak eman direla, baina hor dago, hizkuntza euskararen kalitatearen inguruan, duela urte batzuk egin genuen lana, Euskaren Aholku Batzordearentzat, interneten dago, ez badezu ez dautzen, arrepaso bat emate igual ondo dago, ze uste dut ideiek indarrean jarritzen dutela. Eta azken batean, han, hori izan, zuzentasuna ardatz izatetik, egokitasuna, hauskotasuna, komunikazioa, eta bar, ez? Gu ditugun kezkak. Beti aipatzen dut, ez da gozagai, eta ez da apasionantea, gure maindire santua. Nork, nori, ez da apasionantea. Eta hemen, ni uste toi, sekuentzia didaktikoak eta horretan ebilara ikasketa kooperatiboak, hemen sortzen ari dela teoria bat oso importantea, bukatzen nahi naiz. Eta gero honekin batera, eta hemen ere aipatu da, ikasleen gana zuzendu egin behar dugu. Orain test bat, ez erantzun, zuen barrurako. Norbaitek espadu ezagutzen, goiko lerroan dauden euskal kantari hauetako bakar bat ere, astebururako etxeko lanak. Alberto ikusi ditu, eta hoiek ez daude aliritzira jarrita, hoiek daude apropos jarrita. Hoiek ere egon behar dute zuen baliabideen polsan. Eta horiek ere esaten dudanean, jarri ditut oso apropos, ze horietako batzuk ez dira zuriak.
lauak ez dira zonalde aborigenean jaiotakoak. Bonaparteren koloretako zatian, alegia. Eta ikasleen gandik segurazki gertu egon daitezken estiloak egiten dituzte. Trapa dala, rapa dala, soula dala, edo reggaetoia dala, ez? Eta literaturan ere, eta intzak esan dako bidetik ere, nik uste interesantea dela eta importantea dela gelan daukagun aniztasuna, beraiek ere islatuta ikustea beraien liburuetan. Eta alde horretatik, maila altuetan, baina Minan bezalako liburu bat, Moio bezalako liburu bat, ikasleen gandik oso gertu dauden liburuak, edo Afrikako literatura euskaratuta daukaguna, edo hizkuntza indigenetako ipuiak euskaratuta ditugunak. Ze daukagun gelan guk ere gerturatu behar dugu. Aurreko larun batean, Elgoibarren izan zen euskara, eskara eta aniztasunaren inguruko goiz bat ere, jardunaldi bat, eta Tarana Karim, Azerbaijango Tolosarrak, aipatu zuen, bere alabaren ikaskidei, oraindik ere ez dietela esplikatu gelan, zergatik bere alabak Ramadan egiten duen. Eta zer da hori? Hori da, gerturatza eta hori ere bada, hizkuntza jolasbide eta gozabide bihurtzea. Hauek ezautzen dituzue, oziolinguistikarentzako eta soziolinguistika banatzen ditugunak. Hau askotan aipatu izan dut, guain problema bat daukagu, bideoekin, ea soluzionatzen ari gara, eta bigarrena izan da justu oziolinguistika lantzeko, hizkuntzarekin jolasean egindako unidade didaktikoak, Joakim Doltzen teoriari jarraiki. Maizua hemen. Eta bukatzeko, azkenengo idea, eta da, hizkuntza jolasgai eta gozabide izateko umore puntu bat ere behar da, geletan. Aspaldi irukorretako liburua da, Peter Medgies Ungariarrarena, eta hor, aipatzen zuen, umorearen garrantzia geletan, ez? Eta kultura arteko zubi izatearena, harremanak errazten ditu, horizontaltasuna lantzen du, gelan girolaia, eta bar, eta bar. Honen aurrean, irakasleen aldetik egoten dira eragozpen batzuk. Bat, nien naiz graziosua. No problem. A ber, umorea eta txoakeiak egitea diferentia da. Bai, ez dago gauza patetikoagorik, irakasle bat, txistea gaizki kontatzen ikustea baino. Beaz, ez da horri, ez gara hortaz ari. Ari gara aldarte batetaz, ari gara jarrera batetaz. Inor mentzeko beldurra, kontu zonekin. Hori bai, umorea arma zorrotza da, jakin behar da erabiltzen. Eta irakasleak min asko egin ditzake komentarioekin. Baina umoreak ere, desdramatizatzeko, erlatibizatzeko aukera asko ematen dizkigu. Eta hirugarrena, kontrola galtzearen beldurra. Baina, batzutan ez da gaizki. Baina hori egia da, umorea erabiltzeak esan nahi du, jendeak zutaz barra egin dezakela, hori jan behar da. Autoridadea pixkat gelditzen da hor. Bakizue, diktadorei umorea sekulatzei asko gustatu. Eta bukatzeko, guzti honekin, iruditzen zaidala, hori, importantea da, hizkuntza bizi gai, gozak gai eta gozabide egiten balin badugu, lagunduko digu, ikasleak gustorako etor daitezen, lagunduko digu lana gustorako egin dezagun, eta lagunduko digu, eta dizue, hobeto bizitzen. Eta hori ere, ez da txarra. Oso no, borobila, hemen maingururako eta eztabaidarako bagen euskan hainbat puntu, baina denbora guztia agurtu dugunez, eskerrik asko, Patriarburua, Intzalkain, Alberto Barandiaran dakike Amonarriz, oziolinguistika klusterra gozagarria izan da, eta lehen goizean bideoan entzun dugun bezala, animo eta egurra. Bai, eskerrik asko guztiei, benetan, mila esker. Intzalkain, Keka Monarriz, Alberto Barandiaran, Patriarburua, Xabira Izpurua, benetan, bostei, mila esker, eta hurrengora arte. Etxerako lan asko jarri dizkigute, baina, saiatuko gara.